Le Penen Elkartze Nazionala taldea, normalean, ezker edo eskuin terminen erabileraz kezkatuta dagoen arren, testu honetan termino horiek erabiliko ditugu irakurleak errazago ulertzeko. Talde hau, batzuetan, ezkerreko talde gisa deskribatzen da, baina hori ez da guztiz zuzena. Elkartze Nazionalaren ekonomia programa neoliberal talde kontserbadoreen aldean, interbentzionista dela argi dago. Hau da, Frantziako estatua ekonomian eta industriaren esku hartze aktibo bat defendatzen du, neoliberalismoaren aurka. Horrela, programa interbentzionista hori ezkerreko programa bat dela esatea engainagarria litzateke, izan ere, mendean ezkerra zenaren esanahiarekin ez du batere, horrekin batera, gaulismoa eta demokrazia kristaua ere gogoan hartu behar dira. Berez, gaulismoak eta kristau demokraziak ez ziren inoiz ezkerreko mugimenduak, baina azken hamarkadetan neoliberalismoaren gorakadarekin, horiek ezkertiarrak izatera iritsi dira itxuraz. Hori da garrantzitsua. Elkartze Nazionalaren programa berez, interbentzionistagoa da azken hamarkadetan nagusi den neoliberalismo eredua baino. Elkartze Nazionalaren interbentzionismoa Frantziako langile klasearen konfiantza irabazteko estrategia izan da, eta hori lortu da, egia esan, estatuaren ekonomia kontrolatzeko eskaintzaren bidez. Beraz, talde hau ez da, ezkerrekoa, baina bere interbentzionismoak eta langile klasearekin duen harreman hurbilak neoliberalismoaren aurkako postura batetik sortu dira. Gauza da. Elkartze Nazionalaren interbentzionismoa ez dela gaulismoaren estilo zaharraren bezalakoa. Gaulismoak ekonomian estatuto publiko handia zuen, eta Elkartze Nazionalak hau baino moderatuegi tratatzen du. Hala ere, Errusia eta Txina buru dituzten susperraldian dauden herrialdeen eredua, baino interbentzionismo gutxiago da azkenik. Elkartze Nazionala mugimendu interbentzionista bat izanik. Frantziako politika ekonomikoaren egituraren aldaketa nabarmena ekarri du, eta horrek egungo ezkertiarrak diren talde politikoekin alderatuta, kulturalki eta ideologikoki bestelako ibilbide bat izatea ekarri du. Kultura eta hizkuntza politika sailak, hizkuntza politikarako sailburuordetzak diruz lagundua.